Ia munduko aberastasunaren erdia biztanleriaren 1% eskuetan dagoen bitartean, 1.200 milioi pertsona eguneko, €1 eta 10 zentimo baino gutxiagorekin bizi dira. Mundukidek, herrialde desberdinetako txirotutako pertsona eta kolektiboentzako alternatiba sozioekonomiko desberdinen bilaketa sustatzen du. Bizi dugun krisialdi garai honetan, komenigarria da fundazioa zuzentzen duen elkartasun unibertsala, lana eta eraldaketa soziala bezalako baloreak gogora ekartzea. Mundukideko lantaldea, voluntario zein langile, aditu eta profesionalez osaturik dago, herrialde bakoitzeko programek eskatzen duten beharrei ahalik eta egokien erantzun ahal izateko. Sektorearen profesionalizazioak hainbat lan prestatutako pertsonalen eskuan ustea eskatzen du. Ingeniariak, ekonomialariak, garapen edo lankidetzan adituak eta abar. Gaur egun Mozambiken 10.000 familia dira asistentzia teknikoa jasotzen dutenak. Helburu nagusia, biztanlegoaren gaitasunak indartuz, familien errentak handitzea da, garapen ekonomiko iraunkor eta orekatua lortu eta burujabetzarantz pausoak emateko. Horretarako, labore berriak ari dira sustatzen, nekazariz nekazari ikuspegia landuz. Mikrokredituen sistema bat izateaz gain, ureztatze sistemak bultzatzen dira, baita tokiko premia eta gaitasunei egokitutako teknologia. MST lurri gabeko langileen mugimendua da, Brasilgo 24 estatutan antolatua dagoena. Guztira, 350.000 familiek lortu dute lur eremu bat nekazal langileen antolaketaren bidez. MST-ak hala eskatu ondoren, Mundukidek 2004tik Parana eta Sergipe estatuetan erakundeak sustatzen dituen jarduera ekonomikoetan laguntza eskaintzen du. Programaren helburua, kanpaturik eta asentamenduetan kokaturik dauden MST-ko gizon emakumeen gaitasunak indartzea da. Alde batetik, MST-ko erakundeak sendotzeko estrategiak planteatzen dira. Bestetik, sektore ekonomiko eta produktiboa garatu eta dibertsifikatzen dira, eskualdeko ekosistemak babestuz eta pertsona guztiak modu aktiboan esku hartzera bultzatuz. Kubako programaren helburu nagusia, ekonomia eta produkzio ekimen berria garatzen laguntzean datza. Jarduera ekonomikoei lagun egiteko nukleoarekin batera egindako lana, kooperatibei eta bereziki negoziok planetan eta plangintza estrategikoan laguntza ematean oinarritu da. Aldi berean, ekintzailetzari eta kudeaketari buruzko kalitatezko prestakuntza ematen da, lider ekintzailei zuzendutako ikastaroaren bitartez. Laburbilduz, Mundukidek kubatar testuingurua proposa aprobetxatu du kultura ekintzaile aurreratuan oinarritutako jarduera ekonomiko berriak sustatzen laguntzeko.